zer den deabrua niretzat? Askotan zure laguna dirudi, ez? Eta gero ez da. Ba, deabrua delako. Nik uste, naiz eta guk roka egin eta esan, bai, deabruarekin goaz, eta bar, deabrua ez da zure laguna. Ez da laguna. Arima saltzen dugu nik uste egunero. Egunero lanera guatzenean, eta benetan nahi deguna egiten ez degunean. Zegu benetan egin nahi deguna, hau da, ez? Musika jo, musika egin, estenatukitara igo. Pandemia garai honetan nahiko argi geratu da. Kontzertuak ezin ditugunean eman, gure bizitza, artista bizitza, bakarrik erreduzitu da, sare sozialen mundura. Eta hori ez da egia. Ez da egia. Eta konbentzitzen bazaitu sare sozialek hori egia dela, burua galtzen amaitzen duzu. Eta gaur egun, eskubide hori kendu egin digute. Orduan arima saltzen dugu egunero, lanera juten eta diruaren truke, musika ez dan beste hainbat gauza egiten. Zer galdetzen zaion deabruari, zergatik zaude hemen? Egunero. Infernua deskribatu. Ez dakit. Oso modu konbentzionalean imaginatzen dut. Irudikatu duten moduan, ez? Gorria, garrasi askoz betea, eta jendea sutan. Iluntasunean gauza asko ikusten dira hobeto. Hain zuzen ere, begiek argiarekin ikusten duten hori, askotan iluntasunean ezkutalekutik ateratzen dira gauza horiek, ez? Ikusten ez dezuna argitan, gero iluntasunean azaleratzen da, beste zentzumen batzuen bitartez, taktuaren bidez, usaimenaren bidez, dastamenaren bidez. Nik uste begiak oso sobrebaloratuta daudela. Sormenak dauka alde ilun guztia. Zure alde ilunak bultza behar zaitu sortzera. Zoriontasuna munduari azaltzeko badaude beste milaka gauza gainera gaur egun sare sozialekin. Zoriontasuna alde guztietan. Eta nire ustez sormenak ez balin badu alde ilunik, ez da interesgarria. Argilunak identifikatzea da argilunak eizatzeko lehenbiziko pausua, ez? Eta musikak identifikazio hori egiten du edo saiatzen da hori egiten, ez? Ez da erakusten pentsatuz gizartean badaudela ja atxekabe asko, ez? Eta esaten da, guazen gure alde polita erakustera, ez? Jendea pozik geratu dadin. Baina azkenean dana zoriontasunera erreduzitzen baldin badezu, bizitzako beste gatazka guztiak zapalduta eta estalita geratzen dira. Ez dezu inungo lekur ikusten gogoetarako, gauzak aldatzeko, iraultzeko. Euskal Herrian musikari izateak tabu asko ditu. Guk geuk gure buruari jarriak. Eta badaude leize batzuk gure artean hitz egin gabe, baino inork gurutzatzen ez dituenak. Ze tabutaz? Tabuak dira. Nik ustez nagoela prestorenik guztiz esateko eta esango baditut, noizbait kantu moduan izango dira.